Gaurko lehenengo platerak nola du izena? Izena da Mediterranean gutizia. Hori da. Bai, hori da. Mediterraneako gutizia, oso ondo. bai. Ba, osagaiak izango ditut momentu batean. Bai. Alberginia, piper gorria, baratxuria, azeituna beltza, zalazoiko antxua, ogila, ospina modenakoa eta Mallorcatik ekarritako sobrazaba. Nondik ganaziko gea? Bueno, hengo duna da, albergini eta pipargorria laban sartu. Labian sartu. Labian oso ondo. sartu. Hemen Bai. ipiniko, labiaia berua dago. Bai, Alberginiari engotza hau zulo bat, bai. ez estaltzeko, hola. Ja nahiko da. Nahiko zulo horrela batean. osoikan? Bai, osorik, bai. Eta hemen, Vale. piparra. Hau garbitzia nahi horrela, holaxen? Holaxen? Bai, holaxe. Holaxen. Gero garbitzuko ja labanen ja gero osorik. Bale, olio pixka botako diogu? Ez. Garbi? Garbi, da homo. Garbi, barrura. Hori da. 180 gradutan ondo? Bai. Bale. Ederto. Oso ondo. Ba, hau martxa. Minitxiko, gutxi gora bera 45 minitxu, egin dezen hori, bai. Vale. Eta honengo una da, bueno, ogizeango usatitxu, zua ipini horre Martxan? sartena, bai. Igual agina eta hori kutxillo batez engutza. Honek ez ezka aginikan. Bueno, Baina horrekin ondo ingozu. Bai, engo olako. Igual honek, bitu honek, aukeran igual horia. mentxe, Bai, oso ondo. hori da. Eskatu Gutza, ezkeo, bai. eman da, listo. Lelengua kendu apur bat, hemen Bai. da ona lehen erabili doblez. Orduan ba gutxi gora bera olako. Hola, hau da, ba, gero sobrasada ipintxeko hemen. Orduan una da, ba, berotzen danean pizka bat, orduan ogiza tosta. Tostatu bertan. Da gero engotza hau sobrasada ipini, Bai. gero plateren ganian ipintxeko. Sobraza da, anaiak bialduta, Mallorcatik Mallorcatika. bialdutan, nire anaian Bai. bizi da, orain dela 20 urtetik. 20 urte. Ni ere 5 urte bizi izan itzan. Bai. Bizi eta lanian, da Bizi dana. eta lana. Bai, zein gurutan hor, Andratxaldea, Formentor, zein gurutan? Ni honitzen bertan Palman, Bai. Molinar aldian eta Esporlas. Bai, Esporlas apur bat barruan, baina Bai. paraje politxea, bai. Oso ondo, bai. Bai. Hor, ziklistak ibiltzen di asko. Asko, Asko, bai. Eguraldia bai ona eta gero variedade handia da. Mallorcan mendi pilo bat. Pila bat, bai. Ziklistak asko zuten dira, bai. Asko. Zu behin egin dizuan bizikletan ibiliza? Bi bidar edo la maja. Bi bidar. Gitzi. Horri nahi duzan, pasiako bizikletakin. Bai, hori da. Ziklista jantzi barik. Jantzi barik. Hori da. Eta antxua nondikan ekarrita? Hori Lekeitiotikan? da, Motrikoko lekitxar enpresa da osbe bai, Mutrikon gaur eunian. Lehen lekitxon olako Asko izango zen. antxoa konserba olako asko eguazan, baina ja ez da gelditzen. Bai, ondo garbituta da hauek, bizarrak eta ondo kenduta, kurioso. Bai, guru bakizu. Antxo kontuan, zalazoikoan da, ulertzen deu, eta beak ondo garbitutako antxuak, Mutrikoarrak, baina ondo lana ondo indakoak, Gauzarra da antxua baitara, Bai. Lana handiko antxua, baina gero jateko orduan goxua. Eta amendik engotena da, zatitxu engot, gero ba hogi bako txari amen ipinikotza olako apur bat. Askorik ez da bihar, baina holan ipini. Gero ganian emoteko tostadiari, holan prestatuta itxi. Hau da, nola, inguru hartan ibilizan Mallorcan, handikan ekarritako, hanikazitakoak, eta gogorazteko anibilizinan garai horiek, eta oso ondo, bai. Da beti izan da plater bat asko gustaten zatena, eskali bada antzeko bat, baina ensalada enja. Hori da. Oso simplia da, erreza etxen, oso erreza. Gabi hau prestateatzeko mendikan, Hori da, oso ondo. Lasai. Ja eginda dago. Alberginia eta piper gorria, etxena kontu, zontzia. Perua dago? Nengo una da azalak enduko. Azalak endu. Zuk azalak entzun duzun bitartean, ni baratxuria txikitu ingo izut. Bale, oso. Ale batekin nahiko, ez da? Bai. Bat, ale batekin. Haurixe. Hauritsiko hemen, eta honen gotena da. Zuek alberginia nola ditzen diozu, alberginia ala berenjena? Berenjena. Bauan ikasi berda, alberginia. Alberginia. Hori da, nik ikasi berri jaet, eta kostazitza idan aurrenengo aztian, baina guan, listo, alberginia. Hora ikasten da, bai. Hasiera batian rarua, baina gero, ondo. Horrela,
Bitxu. Hau, zarrera bezala urte guztian zer eukitzen duzu? Bai, hau urte guztian eukitzen dugu, bai. Hori da. Oso errezkentzen da hau azala, ez duzu, alberginia. Oso ondo. Hemen txen, Horrela. Mallorcako kontua gogoratzen. Mallorcako... Eta gero, bi urtean behin da zer juten baitare bisitat norlo, aspaldian izan gabe? Aspaldian hasi izan, baina normalki ja urtero zuten itzan, bai. Bueno, hau daukat, listo, orain piparra. Tan 5 urte jatetxe berdinean baitare o aldatzen? Ez, jatetxe pare baten ibili nintzen lanian. Bai. Nik uste non tipulare bat zamakila, baina ikusten dut, ez bi gauza osagai hauekin egiten dezula. Bai. Itxutu zunik, txen gainean. Bai, gero hemen bai etxeko, hori da. Horrela. Vale. Hora listo. Barruko aprobetxatzen duzu? Barruko ez azalak enduta hoxen, horrela xen. Bai. Honen bihar duguna da hau, platerian ipinia, platerian prestatu. Etorrizkoa garbitza. Bai. Garbitu izkoa lazai, bai. Beste, bai. Hori da. Hori da. Oso ondo. Ontxe zapia? Bai. Vale, listo. Zuzenian aurkeztuko dugu... Zuzenian dengo, plateren oinarrizia bete, lehenengo aurkeztuko alberginia ipiniko, hori da. Alberginia ipini hor. Vale, hemen txean gainean, hau kendu. Eta gero piparra gainean ipiniko zao. Osake, hemen... Eta honekin zein berdeu? Hau ipini, hori gero gainean ipiniko, ganetik. Vale, zukure jartzen zu mitardio platertxo batea pasako dut? Vale. Orduan hemenen bihar duguna da, tirak egin, honela, eta plateren oinarria bete. Horrela, gutxi gora bera. Horrela. Ederkia, begu hemen barruan, hemen doa aizia, eta denboalia, kanpoan aizea. Ikaragarria, bai. Eta barruan, epela. Bai. Hola, holantxe. Bestela zukaldia pirmerakoa, hemen leku honian, gain gainean. Miramon gainean, Donostian. Guk ere arropainen daukau oso bizta ona zukaldetik, oso ona, bai. Ze ondo. Bai. Hainbeste ordu pasaber zukalde barruan eta biztak eukitzia, gauza ona. Bai. Txoriak ikusi. Askotan bezala barruan, barruko zukaldetan da gertatzen zau gure kasuan da. Erten kanpoa eta ez egizu hona egiten du, txarra egiten du. Bai, hori da, bai. Bai, eta hori da, bai. Aukera nahi askotan aukera, ez da izaten aukera erreza, zukaldiak ekutxia biztia, ez da holan, bai, aukera. Bai, nik porratzeko laina, ondo. Bai, gutxi gora bera. Eta gero, gure lankideak beste pixka jateko, baitare. Orduan engoguna da hon, piparra ipini. Hori da, bai. Piparra ere bai, engogu. Tiretan egiten nahi? Tiretan egin, da gero azala ganeru txolan, vale. Trabezka ipini, horrela. Hola. Gola bika, hola. Ganera ipini hola, bai. Vale. Zo beste zati hori, tita batean, Demora gehien hemen, labian. Gero, ja behin labetik ganatea ezko, azala arraizkintzen zaio, zatiak egin. Bai. Eta, hola xe. Abeke tiretan. Ondo. Igertzen da hirugarrengo eguna dala bilok alkarrekin lanien gabiltzala, Hori da, kolore politxa, tanden egin dugu. Hori da, Gipuzko eta Bizkaia alkarturik. Hori da. Oso ondo. Kostako horria badegu hortan, gauza hortan konexio aldetikan, ez, berezitasun bat bai. Hori da. Mutriko harrak eta, bekeiti harrak eta. Orainengo baratxuria ipini. Bai. Ganian. Gainetikan honela? Ganetik danian, holan, bai. Bai, lehorrian. Hori da. Vale, listo. Honien gotzao, engoia, gatza ipini. Bai. Engotzat. Jarri gatza. Hori da. Aztxua. Obila tostatu da dakau hemen, Hortxe bere... Oliba olioa. Olioa. Hori da. Hori da. Oso ugari, politxo, koloretxu hartunik. Hori da. Eta hon botako txau,
Antxua astu gabe. Ospina. Hori gero, bai, ospina. Ospina, perfume eran. Horrela. Ugaritxu ipini bida, ze honek, bai. Ez altzau gehiagi ospinduko, ez? Ez. Ez eskalibadak hartzen du, bai. Vale, naztu. Orduan, daukagu ja, honengo una da, hau ogize hartun. Bai. Lehengotzat. Bale, bakoitzak bat. Habia tostatuta ondo dao. Honela, eta ebentxen, honela. Hori da. Listo. Hola xin, ez da? Hori da, bai. Zuk ez dakazuko txigula. Labaina itxi, oso ondo. Honela, Mallorcako sobrazada. Ogitxu tostagua beti moteotzo gozotasuna, ipiniko alde bakotxian, horrela. Antxua. Ero, antxuak ipiniko dugu salasotxua. Honela, bueltatxua emon holan, gutxi gora bera, holako, laurak ipiniko zau erdi-erdian. Bai. Hau gure produktua. Hori da. Mallorcakoa da. Euskal Herria, sobrazada eta hola, baina Euskal Herriakin batin da, antxuekin, zabazoiko antxua. Olibatxu pare bat hemen. Hori da. Beste bi hemen, Mediterraneoko olibatxoak. Eta izena bexen du, Mediterraneoko kutizia. Eta gero, perrezila, erdizan, perrezila purtsu bat. Hemen txentarte batian, torre honea. Txena, aurkezpenako lekuan hemen txenapiniko dugu. Jarri zune dezun, ostoik politen aukeratu. Hoxen bera, nortxen erdila. Handi izan gabe. Eta Javi horrela gure lehenengo platera, ezta? Hori da. Mediterraneoko gutizia. Eta orain dastatu baino lehen, gure xefaren ukitua. Alberginia eta piper gorria labean sartu. Ateratzean, azalak kendu eta tiratan ebaki. Baratxuria txikituta bota. Oliba olioaz eta modenazko ospinaz gozatu. Ogixerrak xigortu eta gainean sobrazada ipini. Salazoiko antxoak erdian ipini. Ze koloretzua den platera hau. Hemen ditugu Mallorca sobrazadakin adierazten da, eta Kantauritxasoko antxua. Hori da. Hori da, eta barazkiak ere bai. Eta ban, daztatzea. Nola daztatukoet? Igual, hemen txen gainean ipini eta honela, zea? Bai. Alberginia pizkat, bai. Alberginia pizkat, honela. Antxuare bai, nolako antxua egiten duen mutrikon. Hemen txen gainean. Eta nik uste horrela honena daztatzeko. Pizkat, honela kendu, kurioso egiteko. Eta izue, banoa barrura, Oso goxua. Dudipen. Nazketa desberdinak, baina sobrazare bai. Gaurko hasiera, gaur eona. Freskoa. Hori da. Ikusi dezuen nola izan den gure lehenengo platera, eta orain, gaurko sorpresa dator. Eta dator, bigarrengo platerakin. Oentxe arte.